Datorren larunbatean jokatuko da Gipuzkoako eta Euskal Herriko mendi txapelketarako bigarren proba puntuagarria, Aiako igoera. Lagun Artea eskuderiak antolatu du eta 46 gidarik hartuko dute parte proba honetan. Prentsaurrekoan atzo antolatzaileek eta pilotuek hitz hauek eskaini zizkiguten. Bueno, ni hemen mahai honetan ni nago, baino gure igoera honen atzian jende desente dago, auzokua dana, elkartian barruan dagoena, launtzen jardun dana, eta horiek danai eskerrak, larunbatian lagunduko dena ere bai. Larunbatian karretera ordu bitan itxiko deu trafikoari, eta 9 arte, osea, probak irauten denboan itxita egongo da. Ze gehiago? A ber, hegoaldiak aurtengoan launtzen, eta gauzak ondo atetzen danok pozik bukatzen duen, da ez den istripuik eta oten, eskatuko nuke banderakin da dauen jendiai, kaso ikia, ikusliak eta gehiago ez, eskerrak emanen zioke Aitorri etortzeatikan, baita ere, eta gero baita ere Gorkai, porque asko saiatu da, orain dela 15 egun zoritxarrez istripu bat eduki zuen bere kotxeekin, kotxea dan erre zitzaion, oso golpe handia jaso zuen, eta oso zaila da hortik igotzea, baina lortu du laguntzakin, kotxe bat lortu du, eta hemen dakau, eta horrek asko balio du. Ni besteik ez, eskerrak emateko antolatzaile guztiei, batik bat, larunbaten baita ere parte hartuko zen, jende guztiai. Lehengo urten nik uste dut, hainbesteko esfortzua egin eta eguraldiarekin, nik uste dut, behar bezalako fruituiken igual ez genuela jaso. Hasieran esan duen bezala, eguraldiarekin hainbeste jende etortzea baita ere, pixka rekonpensa txiki bat izan leike, baina ber, behintzat aurten, egiten dan esfortzu guzti honek, eguraldiak lagunduta, rekonpensatzeiun, danoiri, eta behintzat aber, egun poli bat izatean, danak disfrutatzeko mokua, eta bigarrenak atzetikan hirugarrena aber ekartzeko aukera daukan, ez? Besteik ez. Lehenik eta behin eskerrik asko bai Arkaitzi da bai Lagun Arteai hemen etxen itean karrera hau organizatzeatikan. Eskerrik asko danoi ere bai Arkaitzek esan duen istripu hontan, jaso duen apoioagatikan. Sobre todo eskerrik asko Zarauzko burki eta IRI kotxe jarri gula hona etortzeko. Eta gero Aitorrek esatezun bezala, nahi iruditzen zait karrera oso polita izango la, trazaua ez da oso erresa, pilotuei lan pixkat emango igue, eta nahi iruditzen zait oso ikuskizun polita izango la, bai aurreko barketa hauen partetikan, gu B M W-ekin gatozenak, saiatuko gara, jendia disfrutatu azten, eta hoxe, bertan galdu ondona pasatzen dugun, karrera inongo problemik gabe jutean, eta berriz eskerrik asko guztioi, hau dana iteatikan, da aurre ateatzeatikan karrera hau. Bueno, pues nada, yo he estado en Aia dos veces. El año pasado vinimos a ver cómo era el tema, por si podíamos correr o no. Estamos ahí con la pelea aquella con la federación. La verdad es que no es para nuestro coche, ni mucho menos. La zona rápida de abajo, con ese rasantito ahí que vas a llegar un poco ligero, y esa frenada delicada, entras ya en las derechas, izquierdas con un montón de baches, un bache en pleno apoyo, la pared izquierda con un montón de baches que no puedes pisar porque el coche va muy, muy bajito al suelo, no solo yo, sino que las CM también, como la de Julio Fernández, pues estamos todos en el mismo Pero los coches barco tienen frenos en los coches, ¿no? Sí, por supuesto, tienen. Ah, vale, vale, Pero vale. Creía que era todo tope, bueno, algún sitio habrá que frenar un poco. Lo malo del tema es que pega al suelo y una vez que el coche pega al suelo ya pierdes dirección, entonces es lo malo que estos vehículos se tan bajos, ¿no? Los levantas, de acuerdo, si los levantas pierde ya todo, pierde adherencia, pierde frenada, pierde... Es complicado. La parte de arriba bastante viradita y luego arriba del todo ligerito, pero claro, ligerito con ciertos baches que es lo peor que puede haber para nuestro tipo de vehículos, ¿no? Pero bueno, habrá que hacer lo posible. Donde entreno también no es ni una autopista, entreno 2 veces al año, pues igual, es casi parecido a esto. Entonces un poco de experiencia también en mal trazado tengo, o sea que se hará lo posible, oye.